San Miguel Jaietako hitzordu nagusietako bat izaten da kantu afaria. Aurten eguraldiak behartuta frontoian elkartu dira aretxabaletarrak. Ikusten duzue, frontoia beteta, sabelak beteta eta kanturako gozez. Barakalduko arbizeta, daukataro obrero. Venga, sube. Hementxe atxabaltako kantu afarian, zelan doia? Oso gustora, oso ondo. Zezan da, lehenengo aldia bertaratzen zariena edo beste urte batzutan betorri zarien? Beste urte batzutan hemen egoten gare beti. San Migueletako gauza infragora buena baina honena, Eta badakitzu letra di begiratu bari? Zena, otxoekin, horregatik, txano gorritxu, urtin dago, otxoekin. Familia giruan, generazio desberrietako familiakideak elkartu zarie, dano kantuan bueltan, kantu eta kantu. Geixenak. Bueno, danak ez, frantzesak eta ez baina. Abestixak danak dakitzu edo, letra barik ikusten dut itxita dakoetzula liburua. Buruz. Buruz? Batzuk. Batzuk, eta bestiak ez ditzuzu abesten. Hemen atxabalta, maian bueltan, ze moduz doia? Ondo, edarto, bai. Ez da lehenengo aldia zuegona maian bueltara batzen zariela. Saiatzen gari urtero etorten, baina justo egoten da hortxe, leku hartzeko. Batek abisa duzku, gaur etorri zarela Parisetik, Pariseko artista bezala. Justo hegazkina supermerke zen da kasualidadia San Miguela, gena zenterau ezin, oza. Konturatu barik. Hotxa itxusti egoteko gora eta, klaro, bafanin bieko naz. Da, hotxa berotu duzue. Bueno, naroak lagunduz da apurtxo bat, baina arazoak. Gaur, ahotsa berotu, baina galdu ez, bixarbe badagoelako zertaz gozatua. Bueno, bixer, gaur dana eta bixer aldana. Osa que, bixer más y mejor. San Miguel Jaietako beste ezinbesteko hitzorduetako bat izaten da azokarena. Ikusten duzue, ia Aretxabaleta alderik alde zeharkatzen duen azokak beste edizio bat izan duela aurten ere. Eta bertan, jende ugari eta mota guztietako postuak aurkitu ditzazkegu. Barazki eta fruta postuak ikusi ditugu, gozogileak, artizauak, ganadua, talu postua, gustu guztientzako gozagarri.
etorri zarie? Kurtze barritik saltzera ona. Eta ze ekarri dozue, bertara saltzeko? Gure hortuko gauzak. Kurtze berri nortu daukotzu ala? Bai, Eta bertan, landatu dituzuen gauzak, ekarri dituzue gaur hona? Bai, Eta ze ekarri dozue, zenba gauza ekarri dituzue? asko, tomatiak, mermelada, gindillak eta olako gauzak. Eta zuek zaintzen dituzue gauzak edo? Edo norbaitzek zaintzen ditu? hortuko arduradunak santik. Santik, Batzutan faten gara bakarrik. zuek batzutan faten zarie eta gaur etorri zarie bere partez ona saltzera produktuak, ezta? Bai, Zu atxabaltarra, bedoinatik kasu honetan postua ekarrita, ze ekarri dozu gaurkoan? Bueno, ikuste duzu moduen ogixak eta gozuak. Danetik, ogi mota pila batekoa. Zurixa, integrala, kalabasaduna, kurkumaduna, espelta, sekale. Danetariko ogixak, gozua ge aukera mordua, gusto guztixen dako, Bai. eta ikusten dugu zuen postuan mugimendu ugari. Bueno, atxabaltakoak izan da, zauketan gaituzte. Ezagun pila bat, danak agurtzen eta badatoz erostera edo pasa huitzen die. Ez, jendeak erosten dau bai. Bestela eskitzen egongo hemen. Ekarri dut nik indako ipuntxo bat, kriston maitasuna jarri dotzatena eta holan izan da nire ametsa bat betetzia. Eta, bueno, baiak kriston bertigo emutazten da beldurra, gaur etorri naz beldur, bertigo eta danekin eskutik helduta eta benga, atxabaltako azokara etorri naz. Eta ja hori aprobetxauta, marka paginaz batzuk eta nire, marraskisekin indako beste boltzua eta ekarri dut eta, ondo, posik. Zu honetan, zer daukotzu zuen postuan? Zeutzkiat eztia, erle zituanik eta erle nindiriko gauzak. Eta gero zagar batzuk bai, itxen genduzkenak eta horrelexen. Karri duzu estia mota ezberdinetakoa gainera, ezta? Bai, zeutzkiat basokoa, mila lorea eta txillarra. Eta, jendia gozosalia da, jendia etortzen da, bertaratzen da, produktuak ikusi eta erostera, ala? Bai, pasatzen dandana ez, baina jende bat gustatzen zaion eta interesa daukena arrimatzen de bai. Karri dut hortuan dagoena hoin apur bat, garaikua. Bai, Sasoiko barazkiak ekarri dituzu, ikusten du apurtxo bat danetik, ezta? Bai, badako piperrak, bebai bakulinabua, borraja eta fruta apur bat bebai makatzak. Ekarri duzu gaurkoan? Ekarri ditut motxilak, poltzak, motxilak eitzen diran poltzak bebai, riñonerak pizka danetik. Da, azkenengo inkorporazioa sudaderak. Zelan dauzen ja hauek? Sudaderak erosi eitzen ditut, eta erosten duten bakarra egin da, eta gero eitzen dutena da margotu. Danak desberdinak, danak dibujo desberdinakin, eta hori, kuadrau behar detzu zure gustatzen dibujuak etaiakin. Beraz, die jertze bakarrak. Bakarrak, bai, beste dana bezala. Hementxe, atxabaldako azokan onduan aurkitu zaitxuztegu, ze moduz daia San Miguelak? Oso ondo. Urtero moruen, eguraldixa momentuz badabil aguantetan, ez dago euririkin, eta eurixa ez dago nitzen bitxartien, ondo. Dotore jantzitza urten dozue kalera? Bai, importantia da, olako itxurak errespetatzia eta taatia, gure izaeraren barne dago, ez? Orduen, bai. Azoka ikusi, talua jan, ez da herrixa guzti suposatzen dut, atzalderako ze plan? Baskalostien, pototxua ingo, eta gero larrindantzea ikusi, eta ber. Eta gero datorrela. Gero datorrena, gero ja ikusiko. San Miguelak, badie, udako jaien ostian egoten da nolako jaioetako bat, uda amaiera ikusten da, baina derrepende San Miguelak agertzen di hor, zegoekin hartu dituzue aurten. Kriston gogoekin, bai, eskertzen da olako egun bat, indarrak hartzeko gero urteakin jarraitzeko.
zuak eta burdinak badauko erakarpen bat, ezta? Eta jente pila bat, batez be aurrak eratzen die, zur eta lur zuri begira. Bueno, aurrak eta helduak lanbide zahar hau gure Euskal Herrian bada oso sustartua da on lanbide bada, ez? Eta neri be deitxuzostan bezala mere garaian, mundu guztiai deitziotan gauza bada, ez? Eta gero, bai, burniak eta metala dauka alako plastizidade bat, alako izaera bat oso ederra dela lantzeko, ez? Bere zailtasuna dauzka, baina jakin da pixka bat, hori, temperaturak eta nun jo eta bestia, eruan lik edozun nahi dozun tokira. Txe, postuan aurkitu zaitxuztegu, zer zabitze saltzen ba? Dauko pintxatortillak, garagardua, zagardua bai eta Coca-Colak. Okerrez banabil, Arizmendi ikastolatik etorri zarie, eta bertan ataratako dirua zertarako erabiliko duzu eba. Bai, gatoz almenetik eta dirua izango da ikasbidairako, urrengo urtien, itxeko. Zabitze, ikasbidairako dirua batzen, nora fango zarie eba bidaian? Ondegan ez dakigu, baina suposatzen dut Italiara. Dirua, ataratzen duzuen diruan arabera, fango zarie alde batera edo bestera? Bai, diruak asko baldintzatzen da hori. Elkartu gara zuekin plazan, dotore jantzita etorri zarie San Migueletako egunetara. Zer modu zoia? Oso ondo doi, Urtero jazten zarie, oitxura daukotzu jazteko eta kalera irtetzeko? Bai, kuadriakoa normalien gatzegare jantzitza etorteko eta aurten bai. Makilla bekarri dozu, zertarako ba? Bueno, pasiboen iruteko, porxegaz. Apoietako? Bai, hori, apoietako. Eta zein dozue? Azokan boltetxo bat emun dozuela? Bai, ekarri hau Felixa da ardixak, horrek agitapura zaintzen, eta ontxe bueltatxo bat. Arrixak ekarri ditzuzu eta non dakotzu arrixak? Bueno, handaz Felixan. Nik ez dut ekarri, baina... Zaintzen ezabitze, zaintzen. Zuek zuen buruak zaintzen bazabitze, hortan bai? Bai, hortan bai. Ze harrera, gaurko zure postuak? Bai, begira, etorri dago izen aurrena hemen badukat bezeroa, beha arrasatekoa da, baina bizi da, eneko barberena, da hanka hundie dauke 58 eta harrek pare bat eman du, eta gero beste paren bat eman du, eta beste klienta bat sandalea batzuk bai, eta... Baina poliki zer da zehazki egiten dozuna, zapatak eta narruzkoak, ez da? Bai, gu egiten deuna da larruzko oinetakoa, forratu, akoltxatuta, josita, kolore ezberdinetako, eta udazke, negu da berri, eta sandaliak egia esan furgonetan utzi ditut. Zeren, irailen, beste urte batzutan saldu izan du sandalia, bueno, hor pare bat eman du, baina fresko da, hotza da, eta sandaliatako ja. Zuek postua jarri dozue gaurko San Migueletako azokan, zer dela eta? Bueno, gu gara debatia elkartea, aurten sortutako elkarte bagara autista komunitatea laguntzeko, gabitz ezagutzera ematen gure elkartea eta gure, zirkustantziak, eta diru laguntza purtsu bat lortzeko, kamiseta saltzen, poltsa saltzen, daukau zosketa bat euro baten truke, Errioxara bidaia bodega batera, orduan, jentia animatzen den. Garri dozue, zuen egoera apurtxo bat azaleratzeko, eta apurtxo bat ikusgarritasun hori behira bazteko. Hori da, jakindaixen jentiek atxabaltan eta debagoienien autismo elkarte bat dauela, eta zeiten duen, eta guk ze gauza bitugun, eta zela adortu gaiken, eta hori ezagutzera emuteko, eta atateko bazkidiek finantziazioa. Geixena be gabitze animalitza autotonuekin eta, hoxe, erakustera. Eta aurrak eta geratzen die, begira animalitza. Bai, horren zea hoxe da. Eta ez dagoelako zebez bestela jaten ekarten, horren egiten die. Eta izten dutzazu jendia jaten emuten animalitza. Bai. Gandixela horrean harrapaten da behin dana. Claro, janero, txarrena da batzuk iguela darrakin joten daue, balian kontra eta gero negar, baina... Bueno, lehen esan dutzugu, ezabitzela ardixak zaintzen, ointxe bai? Bai. Zuke ekarri ditzuzu, ez da ardixak? Bai, guria die, bai. Eta zenbat ekarri ditzuzu? 5 ardi eta araixa hemen atzien. Zuke ekarri ditzuzu ardixak eta zu laguntzera etorri zara? Hori da, bai. Laguntzaia ebili da horti, bai, beste gauzatxo batzutan. Galdu jat, lehen konturatu naz ezauela onduen, baina, apur bat itxin bijako. Ardixa letxe, berabe domino bikoz. Hombre, arrana jarri bider.
ikusi hau, lerro ikaragarri sortu dela hemen kanpuan, danak talo gogoz. Bai, eta hori zeten da arduratako bat, zatik hor lerro luzia itxen da, eta guk ingeikena baino talo gehiago jaten di, eta bueno, hemen lanain bidez gogor. Beste bi aurkitu ditugu taloai emun eta emun zemuz doia. Ondo, ontxe martxi hartzen hasi gare, eta zapatu goizia pasetako, elegante. Elegante, zapatu goizerako plana, txabalta guztia taloz azetzeko lain talo badaukotzu? Bai, hemen pila bagabitzen eta danondako da guraina. Eta badau generazio aldaketa, ze ikusten du gazte pila batu diela maiaren bueltan, nago gazti badakixi eta luak itxen edo eskazak. Bai, ederto dabitz, borobilak eta ondo dabitz.
San Migueletako domeka eguardiko ohitura bilakatu da azken urteetan herri kirolak ikustera etortzea. Eta halaxe egin dute Aretxabaletarrek herriko plazan batu dira herri kirolez gozatzeko. Bertan modalitate desberdinak ikusi ditugu, tartean aizkora, trontza eta harri jasotzea. Jarriko bagina, gero zer izango da, ez zaigu berriz inoiz itzuliko, pasatzen utzitako denbora, orainetik pasatu gabe, ezin da joan inora, eguneroko ametsak gozatu, eta ez begiratu gerora. Gerora bizitzaren trenak bakarra du bidaia, ekaitz ez da eguzkiz, osatuz bai saia. Bizitzaren trenak bakarra du bidaia, heldu aurkia gogor, da gozatu bizia. Sentitu, zerurantz bidaiatu, nahi duzunarekin egin ezazu, jolastu, maitatu eta gozatu, geltoki erozoriona, zure trenera batu, bete gabeko ametxik ez utzi, eta irri batekin esnatu. Esnatu, bizitzaren trenak bakarra du bidaia, ekaitz ez da eguzkiz, osatuz bai saia. Bizitzaren trenak bakarra du bidaia, heldu aurkia gogor, da gozatu bizia. Bizitzaren trenak bakarra du bidaia, ekaitz ez da eguzkiz, osatuz bai saia. Bizitzaren trenak bakarra du bidaia. Ohitura izaten da San Migueletako igande guardian herri kirolak izatea herriko plazan, eta kasu honetan zuek etorri zarete herri kirol ikuskizun ere matera, ezta? Bai, amengo aukeria eman digute herrikuek herri kirol saitxo bat itzeko, eta ez dugu aukeria galdu. Modalitate desberdinak landu dituzue, ikusi dugu aizkora, ikusi dugu trontza, harri jasotzen, zer gehiago? Ba, iparraldeko jokuak ere ez dira oso ohikoak ikustia olako erakustalitzetan, da tubi bustintza dala kirol hauetan txapeldunena, ba, erakutsi dugu iparraldeko joko batzuk, eta ingudiare gai sartu dugu bertan, eta uste dut izan dela erakustaldi oso borobila, ez? Joan inora, eguneroko ametsak gozatu, eta ez begiratu gerora. Kirol emanaldia amaituta, ze moduz fanda? Bueno, bastante politi uste jundala, aizkoran difentzi pixka atatze gendun, geho trontzan berdin du indeu, eta korrika, ja gehatzi ziren indar xamurregin, segundo batzun gora bera gehatuan ez, oso politi iruditzen zait. Politxo fanda, emozio askokin, Atxabaltako herritarrek bai erantzun daue, eta animatzen aritu dira. Bai, hola poza mateu, lanena izanen da herri batzutan bai xixili otei eta eskatu inbertzei txalo, baina hemen eskatu gabe txalo hondik eman ditue, eta hoi pozgarri dagutzako, eta animo gehiago mateu, eta dauken guzti eman dugu.